Goenkalek suposatu zuen, ez? Fenomeno handi bat izan zen, Bai. Euskal gizartearentzat. Bere arrakasta nola saltze duzuzok? Askotan galdetu didate hori ere, eta nik uste dut arrakasta izan zuela hasieratik, oso erresa zelako pertsonairen batekin edo egoeraren batekite empatizatzea. Oso hurbileko gauzak gertatzen ziren. Herri txiki batean gertatzen diren gauzak kontatzen ziren hasiera batean. Baina pixka kulebroia ere bazen. Eta kulebroietan ez dira gertatzen eguneroko gauzak. Ez, baina pixkate handiagoak edo Bueno, bai. esageratuagoak. Hasieran batez ere, uste dut. Bai, hasieran batez ere. Gero ja gauza pixkatxo bat desberdintzen joan zen. Da bai. Baina, bueno, haunditzen dira, baina danak oso lokalak zian. Zan, herri txiki bat, nun eta apaizak kriston presentzia zeuken eta indarra, ez? Eta dana pasatzen zan beretik. Nun eta marmarean ibiltzen ziren, kotillatzen ibiltzen ziren, 3 atxo zeuden. Eta hori igual ezain handitan, pixkat ezkuturago, baina danok bizi izan dugu. Eta batez ere herri txikitan. Eta orduan hori, haundi ikustean, magnifikatzen da, baina aldi berean ere erresago egiten duzu barre egoera horretaz. Eta orduan, bale, ikusten duzu, bueno, hemen horrela ez, baina pasatzea. Eta orduan, uste dut horrek erakartzen zuela jendea. Nik askotan esaten dut, arroz esaten dudala, kulebro behar izan zela, ezta? Berdintza, etori esatea, bazen. Eta zergatik zen, kulebroi teknikak erabiltzen genutelako, ezta? Baina aldi berean, gure kulebroia oso bitxia zen. Zei umore asko zegoen, ez dakit eguneroko bizitza ere islatzen genuen. Bai, alde batetik kulebroi bat zen, baina beste aldetik ere beste gauza bat, ezta? Gurea, desberdina.